Arriola sailburua, asko kezkatu nau esan dezun gauza bat. Hasieran iruditu zait gaizki ulertu da, baina gero errepikatu dezu. Saila ari da zundaketa geoteknikoak egiten. Hori esan dezu. Osea, ordaintzen diegu hiru enpresari proiektu konstruktiboa egiteko 0,4 milioi euro eta orain beste 5 enpresari obrak egiteko 75 milioi euro eta sailak egin behar ditu zundaketa geoteknikoak. Hori esan dezu, ezta? Mesedez, eskatzen dizut, azken txandan alba dezu hori argitzea. Nahiko eskasa eta maila basukoa iruditzen zaigu arazo honen aurrean zuen linea argumentala, deskargatik eta galdakautik pasatzea, Arriola sailburua. Pare bat aldiz ja esan dezue. Deskargakoak ez dauka zerikusirik honekin eta galdakauko linea zeuen gobernu programan datorren proiektua da. Gainera, Bilboaldeko 5. linearekin egiten dezuen alderaketa, esanez Donostialdekoak askoz jende gehiagori egingo diola zerbitzu, orain esan dezun bezala, hankasartze politiko bat izateaz gain, badirudi norbaitek behartu zaituztela hori sartzen zuen gobernu programan, gezurtxo bat ere bada. Eta da gaur egin dezun gezurtxo berdina. Zeren Donostialdeko pasantea ez dator zerbitzu berri bat ematera. Aipatzen dezu Hendaia Zumaia. Hendaia Zumaia badago ja, obra hogegin baino lehen. Horregatik deitzen zaio proiektu honi pasantea eta ez metro linea berria. Da, bypass bat, non tunel zaharra, eta esain zaharra, lehen kontrol plenoan esan izun bezala, abandonatuko den. Eta ez atozte, proiektu hau ez dator 3 geltoki berri egitera orain esan dezun bezala, 2 bakarrik egiten ditu. Eason badago ja geltokia, Arriola sailburua. San Bartolome Kontxan jartzen da bat, eta beste bat Bentaberrin. Easoko geltokitik San Bartolomekora 400 metro daude, oinez. Bueno, oinez eta espaziontziz. Eta Lugaritzekotik Bentaberrikora, bale, pixka bat gehiago dago, 700 metro inguru. Hombre, hobeto dago, bai, baina da lujo asiatiko bat. Lujo asiatiko bat. Batzordean galdetu zenidan, ea zergatik nagoen proiektuaren aurka. Mugikortasunaren aldekoa bada. Eta oso argi erantzun nizun, dirua soberan edukiko banu, bai, egingo nuke, hau eta beste proiektu asko. Baina dirua soberan ez dagoenez, aukeratu behar dugu. Eta lehentasun handieneko proiektuak lehenetsi behar ditugu. Esaten diazu ea zein den alternatiba. Askotan esan du EH Bilduk. Metroa hobetzea eta hor soluzio autobus urbanoen bidez potentziatzea maiztasunak eta zerbitzuak. Baina hori behin baino gehiagotan esan dugu. Eta topo hori daukionez, askoz urgenteagoa iruditzen zaigu Altza, Pasaiantxo, Galtzaraborda hobetzea. Zuen programan ere badator, baina karo, hemen lehentasunen artean, metro pasante hau eramaten ari da diruaren zati, ez dakit, ze portzentaje esan, ez naiz ausartzen, oraindik ez dakigu. Eta uste dugu helburu elektoralak mugikortasun helburuen gainetik jarri direla hasieratik proiektu honekin. Topoaren hobekuntzaren eta jostaiutxo lujoso eta garestiaren artean aukeratu behar zen, eta zuek bigarren aukeratu dezu, eta gaizki ateratzen ari zaizue, nahiko gaizki. Hasi baino lehen ja faraonikotzat jozen proiektu hau, eta orain agertutako arazoen ondoren bihurtzen ari da zerbait delirantea. Pairatzen ari garen pandemiaren krisiaren erdian ja, nik ez dakit nola definitu, zerbait enfermizoa, zerbait gizagabea. Zeren, nork bermatzen du orain, beste 50 milioi sartuta, ez dela ura berriz ere sartuko falta diren 400 metro horietan. Bide batez, 400 metro, Arriola sailburua, 2000-tik ez dira 110, dira 120. Arazo handiak ez da euskeria bat. Ez da tontakeria bat, eta 50 milioi horiek bilakatu daitezke ez dakigu zenbat gehiago, igual berriz ere agertzen zaizu ura. Osasuna, hezkuntza, zaintza eta bestelako zerbitzu publikoak indartzera joan daitezkeen milioiak dira, Arriola sailburua. Nahiago baduzu garraioen alorretik ez ateratzea, garraio publikoa indartzera joan daitezkeen milioiak dira. Orain duzue aukera. Aurreko kontratua desegin behar da, bai. Txosten juridiko bat orain eskatuko dezu, badirudi guk egindako presioari esker dela gutxienez.
Bermatu ezazue tunelen segurtasuna, baina ez atera lizitaziora kontratu berria. Ez gutxienez krisi handi honen erdian.